Gaurkoan Inigo Gaiastegi gertutik ezagutuko dugu, 1989an urten zan bere sorterritik, Bergaratik, eta ibilbide oparo baten ostian gaur egun Londresen bizi da. Arratsaldeon, Inigo? Bai, sarreran komentau dut, 1989an okerrez banau itxizebela Bergara, ezta? Eta ordutik munduan ziar bueltak azabetz. Bai, ja, 21 urte, ja, Bergaratik kanpo, Euskal Herritik kanpo, bai. Zer dela eta urten zeben 1989 hartan Bergaratik, ondiok gaztia izango zinen, ikasketa kontuak akaso? Bueno, ikasketak bukatuta, eta pentsa honeban, lana topau, errixa, txikixa jaten ez dakizu. Eta pentsa honeban, igual, aventura puixkat, eta zaneban, inglesa ikasteko eskusa, eta, haber nun baitxera, eta ez nagizen nora joan, eta hiri bat nahi neban. Eta justo nire lagun batek, esan sostan, nire arrebia bizida Kalifornian, San Franciscon, eta esan neban, hori suena bien, ez dakizu, eta hola animo nintzen, eta San Franciscora joan nintzen, bai. Eta geroan, 2 urte inzen ditun? Bai, pare bat urte hor, oso berezixak, hori jende desberdina ezautu, lagun asko egin, estatu batuak, ez dakit, ondo daren eroez, San Francisco da oso hiri berezixa, eta oso ondo pasau neban, inglesa ikasi bai, baina, egisa esan, ondekan lagun asko dauzkat hor bizitzen, eta ez nintzen hain gaztia, 28 urte nauzken ja. Ondo etorri gaten igual mundua ikustia pixkat. Eta gero hortik, 2 urteko esperientzia aberasgarri horren ostian, gertutxu hau, ezta, Malagara kasu honetan, zer delata edo zer bultzatuta? Bueno, 2 urte horretan gauza asko egin dituan San Francisco, baina eskondu bai. Lehenengo aldiz eskondu nintzen, eta nire maztia zen El Salvadorra, Central Amerikakoa, eta pentsau ginuen, eskonduta hemen ilegalki egotia igual ez da gauza oso, eta esan ginuen, Malaga joangoan, ikan naukan familixan, uda asko pasau nitsuanan, nire aitona monak zauken etxeitxo bat, eta esan ginuen, aprobetxa bengo, orduan horra etxik fuen girolara, han etxia aprobetxau, eta hor pare bat urte. Eta hortik, Bartzelonara? Hor, lana topatzeko nire Andrea gaizki ibilizan, izan da, igual, kanpotarra izan da, eta zaiagoa, ez, Andaluzian. Eta urten jakon lan bat Bartzelonan, eta esan neban, venga, otro cambio. Eta, hola, Kataluniara movidu, eta hor, berriz hasi, berriz kamarero, azkenian, mobitzen basa, tokiz-toki, azkenian ez da erreza, ez, berriz hasi bihar, eta holaxe 7 urte inditzuan Katalunian. Hor, aldatu ineban lan asuntua, ni gerilarisa izan ditzen urte asko, apentsa honeban, naiz eta ikasketak, lehen azkenian ez dut konfirma, baina ikasketak ineban empresariales. Bukatu neban, eta gero San Franciscora joan nintzen, eta hor lagan itxuen ikasketak, baina gero pentsa honeban, ikali lalisa, igual monitore titulu atarakot, eta sokorrista titulua bai, eta holaxe, aldatu ineban lan asuntua, eta pizinetan hasi nintzen lan haitzen, Katalunia aldetik, eta gero urte batzuk eta gero, bukatu neban, Badalona igeri elkartia koordinatzen monitoriak eta sokorristak manejatzen pixkat, eta hola 7 urte nitsuan. Eta gero ja hortik azkenengo beltokixa eta gaur egun behondiok badana, Londres ez da, Londres kanpoaldea, baina Londres azken finean. 7 urte horretan Bartzelonan, dibortzia bai nintzen, bisok azkena lagun bezala lagatzia desidu ginuen, eta bakarrik den hor gustora bizitzen, baina etorri nintzen Londresera nire laguna Fernando bizitatzera, eta hemen ezautu neuen beste emakume bat, Poloniakoa, eta hori, azkenian berriz aldatzera,
eta laganeban Badalonako hondartza, eta Londreseko eurira etorri nintzen, eta urte asko hemen bai. Sortzi ero, ez geixo, amaika, ja. 2009-tik ez da, amaika, ja, honezkero. Amaika urte, ja, bai, ez denporia oso azkar pasatzen da. Eta, Inglaterran, ondo, ni azkenean, euskalduna naiz, euskalduna jaionitzan, euskalduna hilko naiz, baina ez daukat Euskal Herrixan bizitzeko biharra, dakizu? Kanpoan be ondo bizitzen da. Eta, hemen txegabiz. Eta, lan kontuak behin jo, errepaso moko bat, gaur egun HSBC bankuan diarduzu lanian, ez da? Gaur egun, inoz baino lan gehixokin, esan leke? Edo kontua dagoen moan egon da? Lan asuntuak azkenean hemen, edade batekin esan neban, ikasketak zehozetarako, ez? Ordaindu ginoan hainbeste diru gurasuek, hainbeste diru ordaindu, hainbeste urte ikasten, azkenean esan neban, empresariale zehozetako ineban. Eta Santander, justo zegoen hemen topatzen lizentziatuak, eta hor anima honitzen, serioski hartu neban azkenean lana topatzeko asuntua, eta 7 urte pasau neban Santanderren, business banking negozio banka bezala, eta gero, ondala 3 urte aldatu neban bankuz, HSBC, da hemengo igual banko ondizena, eta zuk esan duzun bezala, olako egoeriakin lan asko, nago 12 ordu egunez itzen, zaiatzen nire bezeruak die enpresak, imagina bezala garen danok ez gaizki pasatzen, eta nago maileguak lortzen erendako ez, gobernuak laguntza pixkat, laguntza asko mandau, eta hor nabil zaiatzen maileguak danendako lortzen. Eta erresuma batuan bizizara zeu, izan da herrialde kaltetuenetako bat eta izaten COVID-19 gaitza dalata. Berandu hasi zian baita, nolabait berandu hasi zian neurri horrek hartzen. Gaur egun zela dago egoeria, Iñigo? Zuk esan duzun bezala, berandu. Nik uste dut Europatik azkenak izan ginala hemen izten gauzia, ez? Eta ikusten da, hildako gehienak puta euskagoin. Oino beto, ospitalak poliki normalizatzen, baina beste gunean Boris Johnsonek zanzeban, hemendik aurrera, eta zanzeban arau berrixak, neurri berrixak, baina ez dare oso argi. Poliki gauzak zabaltzen hasiko die, baina lana etxetik albozuin etxian gelditzu, pasiatzera da hori bai, parkera, guk igual zuen baino beto, hemen korrika etxera, pasiatzera, umiakin, hemen beti izan aldau. Ez eben itxi etxeko atiak, ez? Beti kalera joaten baza, ez da garazoi. Beti kontuz eukibihar, ez? 2 metrotara eta hori dana, baina orduan, ez dakit, nik uste dut deurrixak puxka berandu etorri diela, baina poliki azten gazen argisa ikusten, nunbaitzen. Baina zaila da, zuen bezala da, gaizki dago gauzia. Zeuek momentuz bentzet ondo, Iñigo, edo? Gu 3 biziga, etxetik lanian, sorte asko daukau, osasuna ondo, lana bebai ordaintzen, azkenean ezin kejau. Lana asko bisok, nire emaztiak lan etxen dago ospital batetarako, informatika asuntuak, eta bisok gari, 12-13 ordu egunero itxen, baina bentsat hori, kobratzen eta ondo, ezin kejau. Ederto, Iñigo, oso ondo, mila esker, zeure ibilbide oparo honen berri emutiegatik guri, eta aurrera begirabe ondo segi, zaindu eta besarkada bat. Egongo gara. Azkerik asko neko, venga, ondo segi. Agur.